kistongo genezkan gure publikoi garaipen bat eskaintzeko eta etorri aldun dago enakin jolaztea eta azkenen markagailua bastante justu baina irazin dago azkenen. Izan ere, azken partidu ezateko oso interesgarri jarri duzu, momentu oro batera joan zarete, azkeneko laurdenean gaiendu zarete pixka beraien gandik. Bai, beraiek oso ekipo gorra dira eta nahiz eta demoraldin beran jun, demostratu eban mailan ez zebiltzan momentun beren aurka jolaztu nazionalen eta ikusi dugu ekipo oso gorra diala eta inoiz ez zituztela esku geisten eta bukera arte hola izan da partida, ez dituzte esku jetxi eta gara bukaeran guk pixkat espabilatu azkeneko kuarton, azkeneko 5 minututan eta azkenen partida gune genuleko eman dugu. Lehenengo urtea Eba Ligan eta gainera urrengo urterako ere mantentza lortu duzue. Nolako balorazioa, nolako balantzea? Nik uste balorazio oso positiboa ez, azkenen ez dakit inorrek norbaitek apustu bat ingozun maila emango genunik edo bintzat kategoria mantentzeko esperantza bat genitu, baina igual ez genuen espero hola hain ondo, hain gora nibiliko gineanik eta nik uste balorazio oso positiboa ez, bai gura aldetiketan eta bai publikoak bai asko erantzun du temporada oson zehar, kanpoko partiuta ere bai jundia, kanpoko irtera guztita eta oso balorazio positiboa nik uste. Garrantzitsua zen gaurko partida aztea, lehenko azten Valladoliden partio oso kaskarra jolastu genuen, gure zaletu asko juntzian Valladolidea eta nik uste gaurko garaipena zor geniela. Ez da gure partiko bena izan, baina 40 minututan konpetitu dugu eta lortu dugu garaipena etxen gelditzea eta behintzat gure zaletu garaipen batekin agur esatea lortu dugu. Gaurko partidoaren ondoren, sailkapen nagusian nola geratu zarete? Momentu honetan 6. postuan gaude, Valladolideko taldeak egiten duenan arabera 5. jarri gaitezke. Eta gure helburua zen maila mantentzea eta azkenen sailkapen polit batekin aurkituko gea, lan handien dugu denboraldean zehar eta behintzat lortu dugu temporada amaieran estuasun handirik gabe maila mantentzea. Zuen artean asko zarete lehenengo urte duzuena Eba Ligan jokatzen duzuena, inoiz ere jokatu gabe zinetenak. Nolako esperientzia izan da eta nola bizi izan duzue? Liga honek salta handia suposatu du, entrenamendua idagokionez, askoz denbora gehiago entrenatu behar izan dugu, taktikoki taldeak gehiago landu behar izan du, horrek kantxatik kanpo suposatzen lanakin, baina nik uste jokalarik esfortzu handien dutela, hori dena barneratzeko, momentu honetan nekatuta daude, normala dan bezala, azkenen tempora honek exigentzia handia aukidulako, eta nik uste hasieratik honea taldeak aurrera pauso handia mandula. Eta horrelako momentuetan jokalari zer esaten zaie? Disfrutatzeko, eban mantentzea lortu dola, inorrek ez zula sentimoik ematen guregatik temporada hasieran, denak uste zuten jetxira postutan egon gozan talde bat gu izango ginala, eta disfrutatzeko, momentu hau, gozatzeko, ze holako balorpenak ez dira urtero lortzen.